Nik uste dut nire patua idatzitxe zegoela Jaionitzen-tik. Jaionitzen baserri baten, eta han bizi izan naz illa nire bizitza osoa. Baserriko lanak eta saltzen genitun Arrasateko enparantzan eta Oñatikoan, bai frutak, bai berdurak, bai etxeko animaliak, lorak bai. Nire aita kooperatibista zen, gero eroski sortu zuenetako bat izan da. Hau da, janaria, saltzea, kooperatibak nire bizitza osoen parte izan dira. Eta gero egin dudana, horrekin lotura handia dauka. Nire bizitza profesionala bi garai dauzka. Lehenengoan, kooperatiba agroalimentarioekin lotuta dago. Hasi nintzen lanean Caja Laboraleko Division enpresarialean barruan, eta bigarren garaia dauko zer ikusi handia banaketarekin, distribuzioarekin. A Agustín Marcaide le conozco desde hace muchos años y he seguido su evolución como líder sensato e indiscutible en la cooperativa Eroski. Liderazgo ganado a pulso gracias a su humanidad, cercanía, sencillez y ganas de aportar. Sektorerekiko edo balio kateari kohesioak erdi dio. Eta gehien bat, bertoko produktuarekiko zuen konpromisoagaitik, orain dela 10 urte inoke zuen elikagai jasangarri buruz hitz egiten, edo elikagai osasungarriak, edo bertoko produktuetaz ez zuen inok hitz egiten. Urte hauetan Agustinek egin duen gauza on bat hori dela, ezta? Irakurri etorkizunak zer esaten duen eta hori plan arrakastatsu batetara ekartzea. Nire ardura nagusiak azkenengo 30 urte hauetan konsumo jasangarriago bat lagundu eta konsumo osasuntsuago bat lagundu. Eta horiekin lotuta, bertako produktuaren berpistea eta bertako produktua presentzia gehiago izatea Eroskiko dendatan lortzea izan da. Agustin, zorionak sari honegaitik. Erakundean Eroskin egon ezarren gaur egun, uste dut zuk markatutako bidea eta ardatzak urte askotarako geldituko dirala eta zorionak eta suerte hon. Zorionak, Agustín, aprobetxatu erretiroa zure zaletasuna garatzeko eta familiarekin egoteko. Ondo ibili eta eskerrik asko. Errekonozimendu hau ohore handia bezala jasotzen dut. Ezin naz eskertuagoa egon. Olako sari baten inguruan meritua persona bati atxikitzen zaizkiola, baina meritua benetan daukienak asko diela, eta gogoratu nahiko nitzake nire familia, kooperatiba agroalimentario guztiak eta Eroskiko lankide guztiei sari honen zati bat eurena delako niri bezala. Mila esker.